Haze baratzen hemen ainorgan. Leante, hozen. Atxaldeon! Hombre, atxaldeon! Zunortzea, atxatu! Ni, kontxe, etxelo zekoa! Ara, nian doni, eta asko! Ara, bueno, bueno, poste naz! Hala! Arditan, nijoan, hontxe! Ba, zara, ematea! Bai! Ah, hau mugu zut! Venga, guazen! Karri, karri, nik amango, nik amango! Ah, no, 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 Torri! Torri! Merienda! Torri! Epa! Nintxe izatu zen! Torri, el torri! Zuzen, nintxo? Ai! Torri! Pasu iteizu da, egotxik! Pasu iteizu da, egotxik! Ai, bai! Torri honea! Torri! Epe! Ara! Ara! Ara, bia! Iriamos mochapin, poli polita, venga. Ay, mate bono la idea. Merienda, vena y batea semá, ¿me estela? Gracias. Vena, batea, jate el chuta. Vena, zabalian. Sí. Venga. Torri. Ara. Ara, vida, ara. Torri. Ara. Merienda, Vendena. Venga, ara. Hey. Epa, ara. Venga. Mira, men, men, men gello, eh. Ah, oin, zaba, betena, guilleri gabe da. Bera, negu partean pasatzen dute euna mendin eta inula barrean ikuiura mateitugu, baino baino daran berua pasatzen dute teorian, gorten uen dikanotzik jo, baino ilia moztutzen diegu, ja umeak ja bukatu dira eta denak pasatzen dute mendian. Ez deitugu bat ere ikuiura sartzen, hor dut guapo guapo ilia motx-motxakik. Leante, ben. Eta bero, bai, izkutatzen dira hor, bai, ilunpetan edo itzaletan edo hor ikuste. Txikik eta hondik ikusteitu daudela, eh? Bai, horiek batzuk dira ja amaldianak eta hoi aurrerako datozten ba, ja, berriak, hartume berriak, gerorako ba, ahondiak izango direnak. Pasa, pasa, pasa barrura. Venga, salto bat. Venga. Iapa. Elegante, etorri zehazu baserriako. Bai. Ai, ama. Eskutik garen artiaren pixkat. Zamerzu, torri, torri! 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 Kontxinei ez dira dekazo egiten. Ez, elegante egia zaude traje horrekin. Itzutu ite ikuzu. Agur! Venga, hortikan ainor galdea, dakizu iria. Ara, hori zein da, zein da bau? Ilo ba, unai. Ha, honi lan ikitaldu, hor gutxi ikusten nik, eh? Bueno, albarka garbi xamarrak ez aldauzka, gutxi, gutxi. Gazte dia ikusten nik horre. Gutxi, gutxi. Nesketan bai, biliko ala, ez? Hoi zu, jakingo zu, nik ez. Biltzaltzea nesketan zu, nahi? Bueno, batzutan zukin da. Ondo, ondo. Ondo, ondo segi. Zu, saiatu, saiatu, mutil guapua zeata. Ondo, kontxi, nian jorra nifa. Bueno, ondo, laguntza gati. Euskarrik asko, ondo segi guapo, venga. Ai, beste bat arte. Arte.